Stop, tripulaciones. Hogei segundo. Egun on danori eta ondo etorriak izan La Benedicta inguru honetara Bizkaiko txapelketa hasi dugu. Buenos días a todos, bienvenidos, bienvenidas al Campeonato de Vizcaya. Hemos comenzado ya con la categoría infantil masculino en liza ya, Getxo, Arkote, Itsasoko Ama, Ondarru, Kaiku, beraz, bost ontzi, bandera lehian, infantil mailan gizonezkoetan, Bizkaiko txapelketan, eskerrak Bizkaiko Federazioaren izenean, guztioi honarte etorri zarien guztioi, agradecimiento en nombre de la Federación Vizcaína de Remo a todos los que habéis venido. Agradecimiento a todos los que habéis venido hasta estas inmediaciones de la Benedicta a presenciar este campeonato de Vizcaya que hemos comenzado ya en la categoría infantil masculino. Arkote dago lehenengo postuan, bigarren Ondarru, hirugarren Itsasoko Ama, laugarren Kaiku eta bosgarren Getxo, une batetik bestera denbora ofizialak, baina esan geinke Arkote datorrela lehenengo postuan atzo be plentzitarrak izan zin, denborarik onena egin ebenak, maila honetan, en primera posición en esa primera ciaboga, en única ciaboga en este caso de la categoría infantil masculino, Arkote, que boga por la calle 2, en segunda posición en esa ciaboga, en la mitad de regata Ondarru, tercero en la ciaboga Itsasoko Ama, cuarta Kaiku, quinta Getxo. Une batetik bestera denbora ofizial horrek jasoko doguz, Arkote den denbora 2:11, tiempo de Arkote 2:11, segunda posición para Ondarru 2:16, bigarren Ondarru 2:16, hirugarren postuan Itsasoko Ama 2:19 para Itsasoko Ama, 2:19 Santurtziko ontziarentzat, laugarren postuan sartu dana ziabogan Kaiku 2:22, tiempo para Kaiku 2:22 y tiempo para Getxo en quinta posición en esa maniobra 2:23, Getxok 2:23. Atención porque las embarcaciones se aproximan ya medio largo para el final de regata. Arkote parece que viene destacada en primera posición por la calle 2. Arkote que emoten deu aurre hartuta datorrela. Lehenengo postu horretan emoten deu plentzitarrak nagusituko direla infantil maila honetan eta lehia estua bigarren postu horren bila. Hortxe datoz Santurtzi eta Ondarru bigarren posturako lehia horretan, baitxe Getxope, remonta egin dugu emoten deu. Primera posición para Arkote, ya últimos metros para la embarcación de Plentzia, hortxe datoz Arkoteko ume honek, eta Arkotentzat izango da garaipena. Arkoten azkenengo paladak, últimas paladas para Arkote. Atención a Arkote, que se va a proclamar campeón de Vizcaya en la categoría infantil masculino. Azken txanpan Arkote, adi, eta Arkote, ja Arkote, txapelduna Arkote, eta bigarren posturako lehia, hortxe Santurtzi sartuko da emoten dau, hirugarren posturako lehia estua, atención Santurtzi ya, y atención ahora a esa disputa por el tercer puesto, Ondarru, Getxo, ikusiko da zein izango dan, eta bosgarren hortxe Kaiku sartu da. Amaitu da beraz Bizkaiko txapelketa infantil mailan, argi dagoena Arkote dala Bizkaiko txapelduna, bigarren Itsasoko Ama be sartu dala, eta hirugarren geratu dan Ontzia, hor lehia estuan Getxo eta Ondarru sartu dira, eta epaien arabera Getxo da hirugarren geratu dala. Medalla de bronce para Getxo. En infantil masculino, campeón Arkote, segunda posición para Itsasoko Ama, tercera en esa disputa entre Ondarru y Getxo. Al final coge la proa la embarcación Getxoztarra, beraz, medalla de bronce para Getxo en la categoría infantil masculina. Laugarren ondoren Ondarru, bosgarren Kaiku. 20 segundo. A veces es lo nuestro. Vamos a darle al palo ahora, ¿eh? Ba, orain lehian dagozanak infantil kadete mailan neskak, lehenengo kaletik Kaiku, bigarren kaletik Arkote, Ondarru hirugarren kaletik, Itsasoko laugarren kaletik, Portugalete bosgarren kaletik. Infantil cadete, en la categoría infantil cadete féminas, disputa de ese campeonato de Vizcaya. Ahí está, síguele a machete, ahí va, ¿eh? Kaiku por la calle 1, Arkote por la calle 2, Ondarru por la calle 3, Itsasoko Ama por la calle 4, Portugalete por la calle 5, la salida sin ningún problema. Recordamos que también en esta categoría serán dos largos, ida y vuelta, una sola ciaboga. Ikusiko da beraz, zeinek lortzen duen garaipena. Ba, nesken mailan, mailari txikienean, gizonezkoetan, gogoan izan Arkote dugula Bizkaiko txapelduna. Arkotek nagusitasun osoz lortu dau garaipena gaurkoan, eta bandera, ba, plentzirantz, Arkotek lortu dau beraz infantil maila gizonezkoetan garaipena, eta orain hurbiltzen dagozanak ziabogara, neskak dira. Eso es, dale ahora, dale ahora, dale ahora, ahora nos vamos, ahora nos vamos. Llega adelante hacia uno, llega adelante. Va a las 4, eso es. Concentración, juntas, juntas, remar juntas. Ciaboga allá, todavía no. Están ahí. Va, ahora hay que morir, ¿eh? Este último largo, a full. Estamos ahí, ¿eh? Vamos a darle. Déjales atrás ya. Eta neskak be emon dabe lehenengo ziaboga, Kaiku lehenengo postuan, Arkote bigarren, Itsasoko Ama hirugarren, laugarren Ondarru, bosgarren Portugalete. Ese es el orden en esa primera y única maniobra en esta regata. En primera posición, a mitad de regata, Kaiku. Segunda posición, Arkote, tercero Itsasoko Ama, cuarto Ondarru, quinta Portugalete. A una, amplitud y pisar. Baina gauzak nahiko estu Kaiku eta Arkoteren artean batez be, eta baita Itsasoko Ama be oso hurbil. Ya tenemos esos tiempos oficiales. Kaiku en primera posición, 2.18. Kaikuren lehenengo postua, Ziabogan, 2.18, Arkote bigarren, 2.20, hirugarren Itsasoko Ama, 2.22, segunda posición Arkote, 2.20, tercera Itsasoko Ama, 2.22, Ondarru Vamos, cuarta, vamos, pisar, pisar, ánimo. 2.24. 2:24 Ondarruren denbora laugarren postuan, eta bosgarren postuan Ziaboga horretan Portugalete, bosgarren kaletik doien Portugalete, 2:29, tiempo para Portugalete en Ziaboga, 2:29. Poner y mover. Hortxe datoz ontziak, luze erdia amaitzeko. Muy bien, chicas, venga, vamos por el camarón. Dale ahora. Ellas pinchan ahora. Vamos a darle. Emoten deu leian Kaiku eta Arkote. Parece que vienen algo adelantadas Kaiku y Arkote. También Ondarru, Santurtzi se acercan. Atención esa champa final. Hortxe datoz Kaiku, Arkote, Sotera, Ondarru, lehia estua. A morir. Emoten deu Kaiku aurretik datorrela, Arkote be oso hurbil. Ondarru eta Sotera bero, Santurtzi be oso hurbil, Kaiku emoten deu aurretik datorrela. Batel erdi bat izan leike. Ahora muere. Baina lehia estua, Arkote be gogor dator, adi azkeneko paradatara. Ez erabakitzeko, Sotera be aurre hartuta. Atención a la llegada. Kaiku por la calle 1, Arkote por la calle 2, Sotera o Santurtzi por la calle 4. Atención, parece que viene algo adelantada Kaiku. Azken metroetan sartuta, azken paradatan sartuta, Kaiku, Kaiku, Arkote, Kaiku. Atención a esas últimas paradas, todo por decidir. Atento a esa primera posición, parece que va a ser Kaiku. Ya Kaiku, ya Arkote. Hirugarren, ja Sotera. Laugarren Ondarru. Paradas, me cago en Dios. Campeón de Vizcaya Infantil, cadete féminas, Kaiku. Segunda posición, Arkote. Tercera posición para Santurtzi. Horrexek dira podiumeko denbora ero posizioak eta azkenengo paradatan sartuta Raspaseko ontziagaz, baina Portugalete dugu, Portugaleteko neskak. Ya Portugalete. Ya podemos adelantar el tiempo de Kaiku, 5:08.93, 5:08, 0:08, 93 Kaikuk egindako denbora, garaipena beraz Sestaoko ontziarentzat eta Bizkaiko txapelketa beraz Kaikurentzat. Bigarren Arkote, tiempo para Arkote, 5:09.57, 5:09.57, Arkotek egindako denbora. Itsasoko ama izan da hirugarren, 5:13.21, 5:13.21 para Itsasoko ama, tercera posición. Ondarru cuarta, 5:16.15, Ondarruren denbora 5:16.15. Y quinta posición en esta final para Portugalete, 5:44.41. Juvenil senior neskak, Getxo, lehenengo kalea, calle 1, Ondarru, bigarren kalea, calle 2, Kaiku, hirugarren kalea, calle 3, Deustu, laugarren kalea, calle 4, Zierbena, bosgarren kalea, calle 5. Hogei segundo. Ba, hasi da neskatan juvenil senior, ero nagusiak, gazte maila eta nagusiak, emakumezkoetan, lehenengo kaletik Getxo, Ondarru dago bigarren kaletik, hirugarren kaletik Kaiku, Deustu laugarren kaletik Zierbena, bosgarren kaletik, ha comenzado ya la final en la categoría juvenil senior féminas. Recordamos, 4 largos, 3 ciabogas, las que tendrán que realizar estas chicas. Por el momento ya tenemos 2 campeones de Vizcaya. Han finalizado ya los campeonatos en la categoría infantil masculino, infantil, cadete femenino. Arkote ha sido el vencedor en la categoría infantil masculino. Gran victoria para los de Plencia. Y en la categoría infantil cadete féminas ha logrado Kaiku una gran victoria también para las chicas de Sestao. Beraz, txapeldun bi dagoeneko. Gizonezkoetan infantil mailan Arkotek lortu dau garaipena eta nesketan ba Kaiku izan da garaipena lortu dauena. Badoiez neskak be lehenengo ziaboga hori emotera. Juvenil senior feminaz. Espero dugu lehia estua egotea hemen ere. Ba, oraingoz, Zierbana lehenengo postuan, bigarren sailkatua oraingoz behintzat Getxo, hirugarren Kaiku, laugarren Deustu, bosgarren Ondarru, oraintxe dira lehenengo ziabogako postuak. Esas son las posiciones en la primera maniobra. En primera posición Zierbena, segunda Getxo, tercera Kaiku, cuarta Deustu y quinta Ondarru. Ya tenemos también los tiempos oficiales. Zierbena por la calle 5 en primera posición, 2.14. Por la calle 1, Getxo, segunda, 2.15. Tercera es Kaiku por la calle 3, 2.16. Por la calle 4, cuarta Deustu, 2.17 y Ondarru por la calle 2, 2.20. Honaixek dira denborak, denborarik onena oraingoz behintzat Zierbenak egiten dauena, lehenengo maniobra horretan, lehenengo ziaboga horretan, 2.14 egin dau Zierbanoko ontziak, baina adi, ze gauzak oso estu dagoz, eta dagoeneko ontziak hurbiltzen, bigarren ziabogara. Gauzak esan dugu modure estu, emoten deu behintzat, hor erdikaldetik datorren, Kaikuk be aurrea hartu dauala, eta lehenengo kaletik datorren Getxo be, ez dala atzean geratzen, emoten du behintzat, Getxo bera datorrela lehenengo postuan. Ikusiko dugu bigarren maniobra horretan zelan dagozen gauzak. Parece ser, o parece por aquí por lo menos, que han remontado posiciones, Getxo y Kaiku. También Zierbana mantiene esa posición privilegiada. Atención, veremos en esta primera, en esta segunda ciaboga cómo quedan esos tiempos oficiales. Parece que Getxo por la calle 1 está tomando la delantera. Atención también, Kaiku por la calle 3, mantiene también, Zierbana ese pulso con Getxo. Adi beraz, bigarren maniobra da hurbiltzen ontziak, Zierbana emoten dugu aurretik, baina Getxo be hortxe bertan. Atención a esa maniobra. Llegamos ya a la mitad de regata y la disputa está entre Getxo y Zierbena. Parece algo adelantada Getxo. Atención a esa maniobra. Hortxe beraz, Getxoko ontzia emoten dugu aurretik datorrela. Lehenengo kaletik Getxo. Adi beraz, Getxo, ja Zierbana bigarren, ja Kaiku hirugarren, eta laugarren Deustu, bosgarren, hortxe ba Ondarru be, maniobra eginda. Las embarcaciones ya en la tercera, en el tercer largo. Recordamos que era Zierbana la que cogía en primera posición la primera ciaboga, pero que Getxo ha remontado y ha logrado esa ventaja en esta segunda maniobra a mitad de regata. Por lo tanto, Getxo primera, segunda. Segunda Zierbena, tercera posición para Kaiku, cuarta Deusto, quinta Ondarru. Se han movido por lo tanto esas primeras dos posiciones. Ya tenemos los tiempos oficiales también. Getxo 4.56, Getxo 4.56, bigarren postuan Zierbena 4.58, 4.58 Zierbanarentzat bigarren postuan, gauzak ez du, beraz, hirugarren Kaiku, tercera posición para Kaiku por la calle 3, 5.01, 5.01 Kaikuk egin dauan denbora. Laugarren Deustu, 5:06. Cuarta posición para Deusto, 5:06. Y quinta posición para Ondarru, 5:11, 5:11, Ondarruk egin dauan denbora. Enbarkazioa hirugarren luzea beteten, azkenengo metroetan ikusten dugu dagoeneko. Venga, Getxo, vamos, Getxo! Venga, neskak, vamos! Ba, emon dabe hirugarren ziaboga eta ostade buelta izan dugu, Zierbana lehenengo postuan, bigarren Getxo, hirugarren Kaiku. Por lo tanto, de nuevo vuelco en esa clasificación. Zierbana coge la primera posición de nuevo. Segunda es Getxo. Atención, por lo tanto, a ese último largo. Se la en disputa la bandera entre Zierbana y Getxo, parece ser. ¡Venga, Getxo! Que se alternan en esa primera posición. Zierbana eta Getxo, Getxo eta Zierbana. Lehenengo postu horren bila, hirugarren postuan Kaiku, laugarren Deustu, bosgarren Ondarru. Ya tenemos tiempos oficiales. En primera posición Zierbana por la calle 5, 7:27. Zierbenaren denbora 7:27. 7:28 Getxok bigarren postuan lehenengo kaletik, 7:28 el tiempo realizado por Getxo por la calle 1. Por la calle 3, Kaiku en tercera posición, 7:37, 7:37, Kaikuk egin dauan denbora, 7:42, Deustuk laugarren postuan, 7:42, tiempo de Deusto, y por la calle 2, 7:51, el tiempo realizado en la tercera maniobra por Ondarru. Veremos, atención, ya llegan en ese último largo Zierbana y Getxo, Getxo y Zierbana en disputa por ese campeonato de Bizkaia. Hortxe datoz, bai Getxoko, bai Zierbanako neskak azkenengo paladatan. Adi beraz, zelan erabakitzen dan bandera hau. Ikusi duzue lehenengo ziabogan Zierbana aurretik, gero Getxo, gero Ostabe Zierbana. Azkenengo paladatan sartuta. Atención a Getxo y Zierbana, Zierbana y Getxo. Hortxe ba sartzen ontziak. Ez du benetan gauzak, emoten deu Getxo zertxobait aurreratuta datorrela. Atención a esa champa final entre Getxo y Zierbana. Getxo parece ser que toma la delantera. Atención a Getxo, azkenengo palada Getxorentzat. Eta Getxo izango da, Getxo izango da, Bizkaiko txapelduna. Hortxe ba, Getxo, ja. Eta Zierbana bigarren postuan. Ja, Zierbana. Eta brontzezko domina hortxe dator Kaikuko ontzia. Tercera posición para la tripulación de Kaiku. Últimas paladas para las de Sestao. Ja Kaiku eta laugarren postuan sartuko dana Deusto dugu, Deustoko neskak be hortxe ba ja. Eta Ondarru hementxe bosgarren postuan datorren ontzia. Hortxe ba azken paladatan, Ondarru, ja Ondarru. Por lo tanto, campeona de Vizcaya la embarcación de Getxo en la categoría juvenil senior féminas. Estropada ederra ikusi dugu. Lehenengo ziabogan Zierbana izan da lehenengo postuan sartu dana. Ondoren bigarren ziabogan aurretik sartu dana Getxo izan dugu. Hirugarren ziabogan berriz ere Zierbanak aurrea hartu dau, baina azkenean Getxok lortu dau garaipena. Txia esatera, tiempos oficiales ya. Getxo 10, y vamos ya 60. Getxok egindako denbora 10-03-60 izan da. Segunda Zierbena, 10:07:70, 10:07:70, hirugarren postuan Kaiku, 10:21:22 para Kaiku, 10:21:22 Kaikuk egindako denbora, 10:28:95 Deustuk egindako denbora, tiempo para Deusto, 10:28:95, y Ondarru en quinta posición por la calle 2, 10:41:36. Ba, urten da urtera emon dabe, baina ez du balio. Salida nula. Salida nula para la calle 2. Salida nula Kaiku. Izan, kadete mailan gagozala. Gizonezkoetan, Getxo lehenengo kaletik, Kaiku bigarren kaletik. Urten dabe, ja. Oraingo honetan bai, urten dabe. Hortxe datoz ontziak. Lehenengo luzean hiru dira. Eta baliozkoa da estropada, 20 segundo igaro dira eta hortxe datoz, gizonezkoetan kadete mailan, Getxo lehenengo kaletik, Kaiku bigarren kaletik, Deustu hirugarren kaletik, Zierbena laugarren kaletik eta Mundeka bosgarren kaletik. Ya han comenzado la regata, han comenzado a disputar esta final en la categoría cadete masculina. Getxo por la calle 1, Kaiku por la 2, Deusto por la 3, Zierbena por la 4, Mundaka por la 5. Ya tenemos también, recordamos, campeones de la categoría infantil masculina que ha sido Arkote, en la categoría infantil, cadete féminas con victoria para Kaiku y en la categoría juvenil senior féminas victoria para Getxo. Estamos en la cuarta regata, en la cuarta final. En la categoría cadete masculina todavía nos quedan, recordamos, juvenil masculino y senior masculino para concluir este campeonato de Bizkaia. Hortxe datoz ontziak, hortxe datoz, luze erdia beteta eta bardintasuna dala nagusi esan geinke. Hortxe emoten deu lehenengo kaletik zertxobait aurreratuta datorrela Getxo, baina Kaiku be oso hurbil. Lau ero bost ontziak nahiko parean. Muy igualada esta tanda, parece ser algo adelantada Getxo, pero muy seguida, muy de cerca por Kaiku. También Mundaka por la calle 5, atención. Por la calle 4 también, Zierbena, no se descuelga tampoco Deusto. Atención a esa primera maniobra para estas embarcaciones. Hortxe datoz, bost ontziak, pare parean sartuko dira lehenengo ziaboga horretara. Atención a Kaiku, que parece que viene algo más adelantada. Kaiku Getxo. Atención a esa primera maniobra que puede ser clave. Hortxe datoz Kaiku, hortxe datoz Getxo. Getxo, Kaiku bate batera. Zabalagoa ziaboga kasu honetan Getxorena. Estuago izan da. Estuago izan da Kaikuren ziaboga. Bigarren luzean sartuta, gauzak, apur bet betzat aldatu dira, emoten Getxo aurretik, baina ziabogan hor hobeto ibili dala emoten dugu, Kaiku, eta aurretik urten duela, eta gero beste Zierbenak be, ziaboga benetan bikain egin ondoren aurretik urte dugu Getxo eta ero barkatu Deusto eta Mundakaren aurretik, ikusiko da zelan heltzen diren bigarren luzean, bigarren ziaboga da. Ya están las embarcaciones en el segundo largo, en esta categoría cadete masculina. Las ciabogas, claves en este caso. Parecía que Getxo entraba un poco antes, unos segundos antes que Kaiku, pero al final ha salido Kaiku algo adelantada de esa primera maniobra. Atención cuando lleguen a esa segunda maniobra. Ya van las embarcaciones en el segundo largo. Recordamos que son tres largos en esta categoría infantil, o cadete masculina, una categoría, por cierto, que ha sido la que más embarcaciones ha tenido tanto en la liga como en el campeonato de Vizcaya. Cadete. Kadete mailako ontziak bigarren luzea beteten, hortxe parekatasuna nagusi, aurrekaldean Getxo eta Kaiku pare parean sartu dira lehenengo maniobran, atzerago sartu dira beste hiru ontziak, Deustu, Zierbana eta Mundeka. Eta dagoeneko prest bigarren ziaboga egiteko, bai Kaiku, bai Getxo, adi beraz, bigarren denbora horretara. ¡Venga, Getxo! ¡Vamos, Getxo! ¡Venga, Getxo! ¡Venga, Getxo! ¡Venga, Getxo! Campeón en la categoría cadete masculina, Kaiku, que ha apurado, ha tenido una salida nula, una penalización de 3 segundos, pero a pesar de ello ha logrado vencer en la categoría cadete masculina, campeón de Vizcaya, por lo tanto, Kaiku. Kaiku campeón, 6:58.84, 6:48.80. Ba, eso es, vale, eta nun Que a lo que hay que añadir 3 segundos, que quedarían 7:01.84. Segunda posición, Getxo, 7:02.46. 7:02.46 Getxoren denbora. Bigarren postuan, hirugarren Zierbena, 7:04.97, 7:04.97 el tiempo de Zierbena en tercera posición. Cuarta ha sido Deusto, 7:07.87, 7:07.87. Deustok egindako denbora laugarren postuan, eta Mundaka bosgarren, 7:09.27, 7:09.27, el tiempo realizado por Mundaka en quinta posición.